Nafarroak monolito batekin gogoratu ditu Torreroko hilerrian 1926an Zaragozan fusilatutako biktimak. Eraildako personen senitartekoek emandako bizitzaren lezioa nabarmendu du Ollo kontseilariak aitorpenezko ekitaldian. Ekoparkea sortuko dute Arga ibai ertzean, Arantzadiko meandroan 150.000 metro kuadrotan, bioaniztasun espazioa ingurumen heziketa, ekonomi zirkularra eta ikerketarako gunea uztartuko dira. Iruñategi proiektuak 14 maparen bidez islatzen ditu Iruñak dituen 1958 baliabide asoziatiboak, instituzionalak, gizarte ekonomikoak eta herritarrenak. Mapek baliabideak kokatu, sailkatu eta zehaztu dituzte eta Iruñeko elkarten ataririk deskargatu daitezke. Osasunak 2 milioi euroko inbertsio egin du Arangurengo osasun zentro berrian abian jartzeko. Zentroak 10.500 persona hartatzen ditu. Barkos lehendakaria eraikinean izan da Dominguez kontseilariarekin eta udalerriko Manuel Romero alkatearekin batera. Eskolae programaren manipulazioa salatu du Barkosek. Programa ez zaio inori inposatuko adierazi du Uxue Barkos presidenteak. Nafarroak eta Euskadik Basko Navarro bide berdearen gida berria aurkeztu dute. Bide naturala 123,5 kilometrokoa da eta Nafarroko Lizarra herria Euskadiko hiriburuarekin, Vitoria-Gasteizekin eta Gipuzkoako Bergara eta Oñati herriekin lotzen du. Zer moduz, hauek dira urriaren 29ko titularrak. Monolito batekin Nafarroak Torreroko hilerrian 1926an Zaragozan fusilatutako biktimak gogoratu egin ditu. Aitorpen ekitaldian, Ollo kontseilariak eraildako pertsonen senitartekoek emandako bizitzaren lekzioa edo irakaspena nabarmendu egin du. Torreroko Zaragozako hilerrian finkaturiko monolito batek 1926ko kolpe militarraren hasierako hilabetetan Aragoiko hiriburuaren ondoko San Gregorio eremuan fusilatu eta Torreroko hobi komun batean lurperatu zituzten Sanjurjo tertzioari atxikitako Nafarroko 200 biktimak gogoratu ditu gaurtik aurrera. Eskulturaren estalgabetzea Ana Ollo herritarrekiko eta erakundekiko harremanetarako kontseilaria buru izan duen aitorpenezko ekitaldi batean eginda. Foru komunitateko erakunde nagusie bultzatuta. Nafarroko gobernua, Nafarroko parlamentua eta Nafarroko udal eta kontzejoen federazioa. Zaragozako udalak ere parte hartu du. Jende aurreko agerraldian Ollo kontseilariak esan du ekitaldiaren helburua ez dela soilik bidegabeko eta justifikaziorik gabeko indarkeria jasan zuten biktimen memoria berreskuratzea. Horrekin batera, haien senitartekoen lana eta konpromiso aldarrikatzea du helburu. Izan ere jada 40 urte gorpuzkiak hilobietatik ateratzea lortu zuten. Orduko alegina kontseilariaren iritziz giltzarrizkoa izan zen memoria, egia eta justiziaren erreibindikazioan, eta urte gehiegiz sostengu instituzionalik gabe egindako bide luze, gogor eta nekezaren buruan, gaurkoa bezalako ekitaldiak egiteko aukera dugun egun. Horren harira, eskerrak eman dizkie biktimen senitartekoei eskaini duten bizitzaren lezioagatik. Egiaren eta justiziaren aldeko konpromisoagatik, beste biktima batzuei adierazi dieten elkartasunagatik, memoria aldarrikatzeko egin duten lanagatik eta bizikidetzarako bidea erakustean frogatu duten eskuzabaltasunagatik. Ezin ikusi eta gorrotorik gabe gertatutakoaren memoria reklamatuz eta basakeriak eragindako bidegabekeriaren eta atsegabearen iraganeko oroimena aldarrikatuz. Bakearen, askatasunaren, demokraziaren eta giza eskubideen alde hartu dugun egungo konpromisoa finkatu eta indartzeko gaineratu du Ollok. Ana Ollok Torreron gorpuzkien bila abiatutako 600 senitarteko baino gehiago bildu zituen exhumazioaren inguruko gertaran nagusiak gogoratu ditu. Baina errealitate historiko horretatik harantzgo familien kontaketa personalago eta familiarrangoaren garrantzia nabarmendu nahi izan du. Gertaturikoa ahantzi ez dadin. Helburu horrexeri begira antolatu dugu gaurko ekitaldia eta inauguratu dugu gaurko monolitoa. Gertatutakoa gogoratzeko inoiz ere ahantzi ez dadin.
Horren bidegabekeria handiaz erai zituzten nafarraien oroimenez eta egia eta memoria aldarrikatu dituzten senitartekoen balioaren omenez. Honela hurrengo belaunaldiek iraganaren jakitun izanik, halakorik berriz ere gertatzeko aukerarik ez dagoen gizarte zuzenago, etikoago eta demokratikoagoa baten bizi ahal izango dira, ziurtatu du Ana Ollok. Ana Ollo kontseilariarekin batera ekitaldian izan dira Nafarroko Parlamentuko lehendakari Ainhoa Aznarez, Pablo Azkona, herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilaria Ana Ollo Zaragozak alkatea Pedro Santistebe eta Sartagudako alkate Paolo Albanese, baita parlamentuko kideak, biktimen sorterrietako udal ordezkariak, memoria elkartetako kideak eta biktimen 150 senitarteko inguru ere. Ekitaldia Nafarroko erreserkiarekin hasi da eta ondoren hitza hartu dute Zaragoza eta Sartagudako alkatek, eraildakoen senitartekoek, Paulino Molinet Martínez, Puri Pérez Jaso eta Arkadio Ibáñez eta Ollo kontseilariak. Jarraian, oroimenezko monolito estalgabetzeari ekin diote aurresku batean eta jota baten doinupean. Ekitaldia amaitzeko bertaratutakoek lore eskaintza egin dute eskulturaren aurrean. Omenaldian, izandako musika interpretazioen artean berariaz nabarmendu behar da Zaragozan erail eta ehortzitako pertsonaietako baten biloba eta biloba diren Maite Renek eta honen seme Josu Zabalak eskainitako kantua. Eskultura Javier Unzurena da, besoa jasota eta bularrean zulo bat duen gizon burumakurra irudikatzen du, esan nahi bikoitza du, alde batetik, eraildakoak irudikatzen ditu fusilatu zituzten unean eta besoa jasota bala batek bihotza zulatzen zien bitartean. Bestetik hemen gelditu ziren senitartekoen sufrimentuak gogoratzen du atsekabeak urratuta besoa jasota erostaka eta galdutako senitartekoaren utsunea bihotzean dutela. 1926ko udan gizon asko behartu zituzten Sanjurjo Terzion izen ematera eta altxatuen tropetan borrokatzera, errepresiotik eta balizo eriotzaren mehatxurik ihes egiteko bide gisa. Horrela Aragoin, Nafarroa, Errioxa eta Soriako hainbat herritatik bildutako 600 gizon baino gehiago Zaragozara eraman zituzten eta handik Almudebarren kokatuta zegoen frontearen lerrora. Ara iritsi ziren irailaren 29an borrokan sartzeko pres. Hala ere, altxatutakoen agintari militarrek desertzio masiboa gertatzeko arriskuaren aurrean zigor eredugarria ematea erabaki zuten. San Gregorioko eremura itzuli zituzten eta urriko lehendabiziko egunetan gizon haietako asko hotzotzean erai zituzten. Fusilatutakoak guztira zenbat izan ziren zehaztu gabe dagoelarik, txikizio hartan 224 nafar fusilatu zituztela kalkulatu da. Haien gorpuak Torreroko hilerrira kamioietan garraiatu eta hobi komun handi batean lurperatu zituzten. Haien senitartekoek ez zituzten behin ere antzi, baina 40 urtez baino gehiagoz itxaron behar izan zuten gorpuzkiak hilobitik ateratzeko aukera lortu arte. Zaragozako udalaren baimena lortu ondoren, 1979ko otsailaren 10an, Nafarroko eta Errioxako 16 herrietatik bildutako senitartekoek gorpuzkiak hilobitik ateratzeari ekin zioten. Zenbait egun geroago 600 pertsona baino gehiago tarteko zituen segizio handi batek gorpuzkiak senitartekoi emateko ekitaldian parte hartu zuten. Horrela gorpuzkia jaioterrietara eraman eta Nafarroko herri askotako hilerrietan eraikitako panteoietan duintasun osoz lurperatu ahal izan zituzten. Ekoparke bat sortuko dute Arga ibaiaren ertzean. Gauzak honela Arantzadiko meandroan 150.000 metro karratuetan bioaniztasun espazioa, ingurumen heziketa, ekonomia zirkularra eta ikerketarako gunea uztartuko dira. Arantzadiko meandroan 150.000 metro kuadrotan bioaniztasun espazioa, ingurumen heziketa, ekonomia zirkularra eta ikerketarako gunea uztartuko dira. Horretarako bigarren faseko lanak egiteko lizitazioa aterako du Iruñako udalak. 4 espazio berri sortzea da asmoa. Naturgune bat aurrentzako bereziki prestatua, frontoia izanen duena
eta igerilekuetatik hurbil geratuko dena. Ingurumen hezkuntzarako erreferente izanen den tokia eta artea arraizatarren eraikinean garatuko dena. Agroekologia, ekonomi zirkularra eta animaliez osatuko den baserria hartuko duen tokia. Ikerketarako gunea ere izanen da. Baratzea eta txakurrentzako gune bat ere izanen dira. 3 kontzeptu nagusi sustatu nahi dituzte fase berri honetan. Jasangarritasunari dagokion tokia ematea, tradiziozko erabilerei leku ematea eta ekonomi zirkularra bultzatzea. 3,1 milioi euroko inbertsioa aurreikusi dituzte eta lortuko dena da, mantentze lanak ere txikitzea etorkizunari begira. 160.000 euro gutxiago beharko dira urtero mantentze lanetarako. Espazio horren kudeaketa 2 oinarri nagusitan izanen da, bizilagunen parte hartzearen bidez eta nekazaritzarekin, abeltzaintzarekin, baratzen bidez, artearen bidez zein ingurumen hezkuntzarekin. Herritarrei egitasmo berriaren inguruko informazioa helarazi nahi diete eta horretarako besteak beste, azaroaren 13an bilera eginen dute Gurbindo etxean arratsaldeko 6:00. Iruñategi proiektuak Iruñeak dituen 1958 baliabide asoziatiboak, instituzionalak, gizarte ekonomiakoak eta herritarrenak 14 maparen bidez islatzen ditu. Planoak, mapak Iruñeko elkarteen ataritik deskarga daitezke. Iruñak 1958 baliabide ditu guztira, asoziatiboak, instituzionalak, gizarte ekonomikoak eta herritarren ekimenekoak auzoetan banatuta. Iruñategi proiektuak 14 mapatan islatu du hiriko gizarte errealitatearen argazki hori. Eta kondestablearen jauregian aurkeztu diren mapa horiek herritar guztien konsultarako zein deskargarako prest daude. Iruñategi proiektua Iruñeko elkarte mugimendu eta gizarte ekimenaren garapena zein egungo egoera aztertu eta aintzat hartzeko xedez jarri zen abian. Etorkizunean haiei zuzendutako ekintzak, programak eta proiektuak diseinatzeko. Iruñategik egiazko argazkia egiten du hiriko 13 auzoetan dauden baliabide asoziatiboei, instituzionalei, gizarte ekonomikoei eta herritarren ekimenei buruz, eta horrela, ikuspegi bat eskaintzen du auzo bakoitzan eta hiri osoan dagoen komunitate sariari buruz. Hoiek indartzeko bidea emateari begira. Herritarren partaidetzako eta gizartea ahalduntzeko zinegotzi ordezkaria Mikel Armendarizek eta alorreko zuzendari Anso Fernandezek aurkeztu dute Iruñategi proiektua. Iruñeko udalaren eta elkarten arteko urte eta erdi baino gehiagoko elkarlanaren emaitza da. Herritarren partaidetzako teknikariak ere Ana Etxalekuk eta Elian Peñak hitz egin dute egindako lanaren xehetasunak azaltzeko. 2017ko otsailean datuen bilketa eta baliabideen sailkapena hasi ziren. Ekimen honen lehendabiziko urratsetan. Egungo elkarten errolda zein erregistroetatik eta herritarrekin zein gizarte eta elkarte ehunarekin elkarlanean egindako landa lanetik abiatuta hautatu da informazioa. 2018ko urte honetan bildutako datuak alderatu eta ebaluatu dira lurralde eta sektore esparruko eragileekin elkarlanean. Eta mapak diseinatu dira. Aldaera elkarreragileen Iruñategi txertatuta egongo da Iruzkan delako atarian, udalak Iruñako informazio geografikoa eskuratzeko berriki garatu duen horretan. Etengabe eguneratzen arituko da eratuz joango diren baliabideak aurkezteko. 14 mapa osatu dira hiria banatutako 13 auzoi dagozkienak eta beste plano orokor bat Iruña osoaren laburpen modura. Mapek informazio osoa dute eskuragarri gaztelaniaz eta euskaraz, eta liburuxka formatuan argitaratu dira. Aurrealdean mapek auzoaren proiekzioa erakusten dute eta baliabide guztien kokapena geografikoa adierazten dute, zenbakituta eta bakoitzaren ikurraren arabera identifikatuta. Atzealdean baliabideak ordenatuta erakusten dira, honakoa jasota. Izen osoa, deskribapen laburra, posta, helbidea, egoitza badute edo leku jakin batean biltzen badira, posta elektronikoa eta web helbidea. Edukiak eskuragarri daude gaztelania
gaztelaniaz eta euskaraz. Izan ere, auzoetan kokatzeaz gain, baliabideak tipologiaren zuzentzen zaizkien biztanleen edo jardueraren arabera ere sailkatu dira. Zehazki, tipologiak asoziatiboak, instituzionalak, gizarte ekonomikoak edo herritarren ekimenekoak diren arabera banatzen ditu baliabideak. Biztanleei dagokionez, aurrei eta nerabei, gazteei, helduei, adinekoei edo hainbat belaunaldiko jendeari zuzendutakoak diren arabera ere banatzen dira. Azkenik, jardueraren araberako espektro zabalago batean, baliabideak arlo hauei lotuak izan daitezke. Herritarren segurtasuna, hirigintza eta etxe bizitza, dibertsitate funtzionala, kultura aniztasuna, turismoa, osasuna eta ongizatea, ogasuna, ekonomia eta enplegua, hezkuntza, alderdi politikoak eta sindikatuak, gizarte ekintza, erlijioa eta espiritualtasuna, kirola, lanekoa eta profesionala, kultura, ingurumena, administrazio publikoa, aktivismoa, gizonen eta emakumen arteko aukera berdintasuna eta LGTBI. Interneten bidez ikusi eta deskargatu alizatiaz gain, auzoetan dagokien maparen laburpena izango duen argibide taula aparatuko da, herritarrek konsulta dezaten. Argibide taulak udal eraikinetan kokatuko dira eta bertan mapa jasoko dituzten liburuxkak guztiendako eskuragarri jarriko dira. Toki hauetan paratuko dituzte. Kondestable Zibi Boxean, Zabalgune, Sanduzelai, Jusla Arrotxa, Mendillorri, Milagrosa eta Iturramako Zibi Boxetan. Txantrea eta Etxabakoitzeko liburutegietan. Bustintxuri, Lezkairu, Santa Maria la Real eta Ermitagaina. Mendebaldeko, Gizarte Zerbitzuan eta Donibaneko auzo unitatean. Erripagaina, Beloso, Bidezar, zonaldean kokapena zehazteko dago. Zehazki antzeman eta aztertutako 1958 baliabideetako 1387 asoziatibotzat jotzen dira. 507 instituzionaltzat, 16 ekonomi soziala eta solidariotzat eta 38 herritarren ekimenei lotzen zaizkie. Auzokaia baliabideen 40% zabalgunetan eta aldetzarrean daude. 386 eta 352 urren ez urren. Donibane, Ermitagaina eta Mendebaldean 256 baliabide erregistratu dira. Arrotxapean 182, Milagrosa, Arrosatia eta Azpilagainan 163, Iturraman 152 eta Txantrean 151. Aurkeztu den web atari asoziatibo berriaren bidez deskarga daitezke auzo bakoitzeko baliabidea jasotzen dituzten mapak. Web berri bat da, asociaciones.pamplona.es, hiriko elkarte eta kolektiboen informazio eta partaidetza gune izateko Iruñeko udalak abiatuta, non alta egin eta are berean webgunea eduki albai duten Debalde. Osasunak 2 milioi euroko inbertsioa egin du Arangurengo osasun zentro berria abian jartzeko. Zentroak 10.500 pertsona artatzen ditu. Barkos lehendakaria eraikinean izan da gaur goizean, Dominguez kontseilariarekin eta udalerriko Manuel Romero alkatearekin batera. Nafarroko lehendakari Uxue Barkos Arangurengo osasun zentro berrian izan zen ostiralean. Nafarroko gobernuak 2.008.372 euro jarri ditu Mutiloako mediku konsultategia zegoen eraikina eta ekipamentua handitzeko. Barkos lehendakariarekin batera beste agintari batzuen artean honako hauek izan dira. Osasun sailburua, Fernando Dominguez Arangurengo alkatea, Manuel Romero, lehen arretako zuzendari kudeatzailea, Santos Indurain eta zentroko zuzendaria Ana Puig. Zentroak gutxi gora bera 10.500 pertsona hartatzen ditu, udalerria osatzen duten guneetakoak. Aranguren, Gongora, Ilundain, Labiano, Lakirain, Taxoare eta Zolina. Gainera Mutiloa eta Mugarte arteko hirigintza garapena osatutakoan biztanleria gehitzea aurreikusten da eta beraz, gehikuntza horri erantzun ahal izango dio. 12.500 bat biztanle izango direla kalkulatzen baita. Zehazki orain arte Mutiloako udal konsultategia izan dena handitu da. Hau da, azalera 3 aldiz biderkatu da eta Laurenetik 1.500 metro karratu izatera igaro da.
Era horretan 19 kontsulta gela jarri dira, lehen 12 zeuden. 7 famili medikuntzakoak, 3 pediatriakoak eta 9 erizaintzakoak urren ez urren. 4, 2 eta 6 handitze lanen aurretik. Espazioak banatuta larrialdietako gela bat jarri da, kirurgia txikiko kontsulta bat, botikinerako eta odol ateratzeetako gela polivalente bat eta gizarte laneko bulegoa, guztiak ere beren itxaron gela eta komunekin. Presidenta Barkos eta Konsellaria Dominguez egon dira Osasun Etxeberrian, horrez gain langileentzako eremu bat dago eta bertan bilerak egiteko liburutegi aretoa, langileentzako egon gela, aldagela, komunak eta zuzendaritzeko 2 bulego aurkitzen dira, erabilera ugariko beste eremu bat osasun hezkuntzarako gelarekin. Hau da informazio hitzaldiak, familie plangintza, prebentzio, gimnasia eta bar. Eta instalazio eta biltegien eremua, biltegi orokor bezala erabiltzeko kuadro elektrikoen lokala, galderen lokala eta garbiketarako gelak. Obrak Arangurengo udalak egin ditu, eraikinaren titularrak eta osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzua finantzatu ditu. Inbertitutako 2.800.362 eurotik 1.830.030 euro obra gauzatzeko erabili dira eta 178.362 euro dagokion ekipamentu medikoa, klinikoa eta orokorra jartzeko. Bestalde udalak eraikinaren titulartasuna utzi du eta dagokien administrazio izapiden ondoren Nafarroko gobernuaren jabetzagoa izatera igaroko da. Bestalde, Barkosek eskolae programaren manipulazioa salatu egin du. Lehendakariak programa ez zaiola inori inposatuko adierazi du. Eskolae berdin bidean hezkidetza programaren desitxuratzea onartezina dela adierazi du Nafarroko presidente Uxue Barkosek. Hala erantzun die azken asteotan UPNeko eta Partido Popularreko kideek programaren inguruan zabaldutako iritziei. Programa hau ez zaio inori inposatu ez zentroi eta are gutxiago gurasoei. Berdintasunarekiko konpromisoa adierazteko gai diren ikasleak lortzeko helburuz jarri da abian programa Nafarroko gobernuak. Alde guztien errespetua behar du gaiak. Jarrera guztiak onargarria dira, baina onargarria ez dena desitxuratzea da. Hezkuntza departamentuak ere manipulaziotzat jo ditu eskolae berdin bidean hezkidetza programaren kontra egiten ari diren salaketa larriak. Nafarroko gobernuak sustatzen duen programaren kontra esaten ari direnak guztiz falsoak dira eta baieztatzen ari dena baita parlamentuko hainbat ordezkariren aldetik ere. Ez da inondik inora lotzen ez programaren literaltasunarekin ez da espirituarekin ere. Nafarroak eta Euskadik Basko-Navarro bide berdearen gida berria aurkeztu dute. Bide natural hau 123,5 kilometrokoa da eta Nafarroako Lizarra hiria, Euskadiko Gasteiz hiriburuarekin eta Gipuzkoako Bergara eta Oñati herriekin lotzen du. Ekonomia garapeneko lehendakariorde eta konsellaria Manu Ayerdik eta Eusko Jaurlaritzako turismoko, merkataritzako eta konsumoko sailburua den Alfredo Retortillok aurkeztu zuten Antoñanan Basko-Navarro bide berdearen mapa berria, bide naturala egokitzeko azken lanak amaitu ondoren. Aurkezpenean Ayerdi lehendakariordeak gure erkidegoen ondare naturala eta kulturala babesteko amankomuneko proiektuak garatzea garrantzitsua da, bisitarien esperientzia turistikoa hobetuz. Zehazki bide natural hau lurralden kohesioaren arteko adibide garbia dira, izan ere, ez bai ditu Nafarroko herriak bakarrik lotzen, Gipuzkoa, Araba eta Nafarrotik igarotzen diren herri guztietako bizilagunak senidetzen ditu, nabarmendu du Ayerdik. Bestalde, Retortillo sailburuak tokiko eta herrietako erakunden garrantzia azpimarratu du. Azpiegitura hau indartzearen garrantzia ulertzen jakin dugu balioan jarriz eta baliabide turistiko moduan ezagutzera emateko. Burdin bide berdeak irisgarritasunaren, motorri gabeko mugikortasunaren eta gure industria legatuaren memorian berreskuratzeren adibide ere badira. Aurkeztutako liburuxka berri eguneratuan bide berdearen ezaugarriez gain bestelako informazio interesgarria adibidez, bisitatu beharreko lekuak edo bide hori egitera animatzen direnentzako gomendioa jasotzen dira.
Nafarroan Basko-Navarro bide berdean mapa berriaren 2000 ale banatuko dira gazteleraz eta euskaraz, turismo bulegoan eta Lizarraldeko establezimentu turistikoetan. Basko-Navarro trenbideko bide naturalak edo Basko-Navarro bide berdeak Nafarroko Lizarra herria Arabako hiriburuarekin Vitoria-Gasteiz eta Gipuzkoako Bergara eta Oñati herriekin lotzen du, 123 kilometroko ibilbidean zehar. Azken urteetan Arabako Foru Aldundiak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak naiz Nafarroko gobernuak bidea berreskuratzeko jarduerak egin dituzte. Nafarroak nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioaren landa garapen zuzendaritzaren kolaborazioa izan du, zeinen bitartez bidea errekuperatzeko lanak gauzatu diren. Obra horiek 2018 urte honetan amaitu dira Lizarra eta Murieta arteko azken lanekin. Bi herri horien arteko 9,5 kilometro egokitzeko transizio ekologikorako ministerioaren finantzaketa jaso da. 350.000 euro inbertitu baititu ibilbidea egokitzeko lanak egiteko. Ekintza horietara duela urte batzuk amaitutako Arabako muga eta Murieta arteko bide zatiaren errekuperaketa eta azken aurreko fasea aurten amaituko den Irurtzun eta Sarasa arteko Plazaola bide berdearen eta Naturbidearen egokitzapena. Bide berdeak eta motorri gabeko bidei loturiko bidaia proposamenek zein bestelako produktuek gorakada handia izan dute Europan, eta geroz eta eskaera handiago dute bai Europa erdialdeko merkatuetan, zein merkatu nazionalean. Nafarroak ekintza horiek burutu ahal izatea ahalbidetzen duten espazio izugarriak ditu eta ekintza hau eskaintzen duten bide ez motorizatuen sare garrantzitsua du. Eskaintza hori moldatu eta garatzea bidaia hoietako errekursoak eta azpiegiturak zehaztea turismo eta merkataritza zuzendaritza orokorra bultzatzen ari den lerroetariko bat da. Bestalde bide berdeak dinamizatzea bultzatzeko turismoko eta merkataritzako zuzendaritza nagusiak jarduera ezberdina jarri ditu abian Basko-Navarro bide horretan. Zehazki azken udaz geroztik 6 bisita gidatu egin dira bizikletaz eta duela gutxi eko kontagailu bat jarri dute Antzin herrian, zenbat bizikleta eta oinezko igarotzen diren jakiteko. Goizean zeru estalita eta elurkota 700-800 metrora dagoela ipar haizeak gogor joko du orduan arratsaletik aurrera haizeak ahultzera egingo du eta mendebaldera aldatuz joango da. Elurkota igoko da eta atertzera egingo du. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Asteartean zerua lainotxo egongo da, zaparrada batzu botako ditu ziurrenik. Hego-haizea bizi-ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira, maksimoak nahiko igoko dira. Egunaren hasieran izotza egin lezake. Nafarroak monolito batekin gogoratu ditu Torreroko hilerrian 1926an Zaragozan fusilatutako biktimak. Eraildako personen senitarteko emandako bizitzaren lezioa nabarmendu du Ollo kontseilariak aitorpenezko ekitalian. Ekoparkea sortuko dute Arga ibai ertzean, Arantzadiko meandroan 150.000 metro kuadrotan, bioanistasun espazioa ingurumen heziketa, ekonomi zirkularra eta ikerketarako gunea uztartuko dira. Iruñategi proiektuak 14 maparen bidez islatzen ditu Iruñak dituen 1958 baliabide asoziatiboak, instituzionalak, gizarte ekonomikoak eta herritarrenak. Mapek baliabideak kokatu, sailkatu eta zehaztu dituzte eta Iruñeko elkarten ataririk deskargatu daitezke. Osasunak 2 milioi euroko inbertsio egin du Arangurengo osasun zentro berrian abian jartzeko. Zentroak 10.500 persona hartatzen ditu. Barkos lehendakaria eraikinean izan da Dominguez kontseilariarekin eta udalerriko Manuel Romero alkatearekin batera. Eskolae programaren manipulazioa salatu du Barkosek. Programa ez zaio inori inposatuko adierazi du Uxue Barkos presidenteak.
Nafarrok eta Euskadik Basko Navarro bide berdearen gida berria aurkeztu dute. Bide naturala 123,5 kilometrokoa da eta Nafarroko Lizarra herria Euskadiko hiriburuarekin, Vitoria-Gasteizekin eta Gipuzkoako Bergara eta Oñati herriekin lotzen du.